Hemen gaude. Gaizka Izagirri, arratsaldeon. Arratsaldeon, olaia. Bueno, badakit hemen crossoverren Gaizka Izagirre ditzen zaituztela. Bai. Karo, oraindik ezakite kontu hori. Hemen Gaizka Izagirre jartzen du. Ja, eske badakizu katxearen kontua, osea, bai pasan iritsi naizela katxe hori izatera, baina oraindik hemen ez. Baina, bueno, Ez, igual ez. jendeari esan, nortzara? Gaizka Izagirri naiz. Gaizka Izagirri. Baina esplikazioa ez dut emango hemen ez. Ez, baina. Bueno, Gaizka Izagirri Bai, naiz. pasako entzuleak izango zarete Vale, denak, noski Gaizka orduan jakingo Izagirri. duzue Gaizka Izagirri zergatik Gaizka den Gaizka Izagirri. Izagirri, orduan ez da nahasten ari naizela, da Ez. Gaizka Izagirri dela. Gero aipatuko interesail batean igual azaldu dezaket. Vale, oso ondo. Wow! Ui. Eider, sabes, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon. Ibai Zabal, arratsaldeon? Arratzaldean. Ze momentutan hau? Bai. Nola gertatzen ari dena, ze, bueno, bai pasa Euskadi Irratian entzuten ari zaretenok, esango duzue, baina non daude, ze Lierni Bargutxi egon da orain arte aurkezten, kontua da, zer ikusi tertulia ari garela, Donostiko erdigunetik egiten, hemen Koldo Mitxelena kulturetxean gaude, crossover jaialdian, momentuz daude 1000 pertsona. Baina, gehiago, bat milearako gutxiago. lekua badago, zan nahi dut. Arratsaldeko bai. 6 arte hemen egongo gara, orduan, etorri zaitezte, zuen zain gaude, nahikoa da, ez dugu gehiago esango. Baina guazen borrokarekin astera. Bai. Vale. Venga. Vale. Ados. Borrokarako prest? Baina, Bai. kontua da. Osea, zenbatetaraino nahi ez dute sufritu. Osea, mingarria nahi ez dute izatea, osea, polik, osea, zen nahi nola... Ez, bueno, ez dago... bueno, kontu da, ze esplikatu- potxolo, a ber, azalduko dugu, ze, gaizka. claro, gu astero gaude honekin, Ze potxolo. Zer ditu diazu? Mingarriak zuk guri. Ze potxolo. Ze potxolo, bai. Gustatu Ez que uste dugu irabazi ingo da, bela. Horakoak esan da ze potxolo esatea gustatzen zait. Uste oso irabaz, ez, baina zure horrek ez dira sartu. Ez, a ver, baina hemen, osea, irabazle Join. bat... Vale, barkatu. a ber, guazen azaltzera zer egitera gatozen. Vale. Bai, ja. Bueno, kontua da, bueno, ikusi duzu ez, historiako 5 telesail ezinbestekoak, hori da gaur egun hemen jarri diguten lerroburua. Bai. Ordan horretarako zer egin dugu, gutako bakoitzak 5 telesail aukeratu ditu. Munduko telesail guztiak desagertuko balira, 5 telesail bakarrik salbatuko genituzke, ordan zuen ikusentzunezkoen mundu horretan 5 telesail bakarrik geratuko dira. Eta horiek ikusiko dituzue. Gainerakoak ez dira inoiz existitu, ezin duzue horriei buruz hitz egin, ez direlako egon. Desagertu ingo dira. Desagertu dira. Memoriatik, historiatik, Hori da, serviduritatik. hori da. Orduan, gudako bakoitzak 5 aukeratu ditu, eta gure artean eztabaidatu beharko dugu, zuen iritzia ere jakin nahi dugu momenturen batean, karpenen bat egin nahi baduzue, baina ez gehiegi. Osea, Segun zer esaten dute. bai. Osea, nerea bermatzeko baldin bada, nerea berresteko baldin bada, aurrera. Nik Bestela, uste hemen jende inteligentea dagoela, orduan. Bai. Osea, nik uste badakit... Vale. esto Osa, dute. nerea berresteko. Bueno, Vale. Zer iruditzen zaiz? Bueno, azteko, asko kostatu zaizu ez zerrenda egitea? Gustako esaten esatia baietz. Nire planen artean eguan, bueno, asteazken hau baino lehenago, astelenetik ja pentsatzen, burei bueltak emoten, argudioak idatzi puntuz puntu, papel fiziko batek ekarri. Notak, neuke begiratzeko eta argudiatzeko zaitzik, baina, bueno, atzo lotaratzean pentsane bazan eta hemen ator. Gerri emoteko prest. Atzo gauean aukeratu zen dituen 5? Lotaratzean, logeratu bitartean, zena, mega. Baina orduan ez Bostonek. diren garrantzitsuak zuretzat. Atzo momentu batean aukeratu baldin bazen dituen? Ibai, jargudio bat doko zure hortan, Ez, pentsamentu logikoa eta arrazonela erabili neban. Eta bakitz, kontrara, zuek, erabili zuen kriterizua dela, eske asko gustatzen da serize hau. Nik ez, ni ez. nago zerbitzu publikoa eskaintzen natorrena. Agian gu ere. Vale, ados. Bueno, zerbitzu... Vale. Zure argudioa izango da zerbitzu publikoa egitera zatoz. Bai. Vale. Eider, zure argudioa zein da? A ber, nik osatu nun zerrenda, asteburun pentsatzen hori nintzen, eta osatu nunen zerrenda esan hona, ez ditut jarri behar hola oso obiok dienak, ez? Ze bestela badanoko asmatuko zenukete nire zerrenda zein dan, eta orduan saiatu naiz pixka bat aratago juten eta telesail desberdin batzuk ekartzen, tertulian aipatu ditutenaz gain. Orduan, ez dakit espero dituzuen, lehen irakurri ez zerrenda honea etorri horretik, ez dakit ez da azteba jarretuten batzuk, baina nik defendatuko ditut. Osea, prest nago. Vale, orduan galtzeko prest daude. Ez, batzukin ez. Batzukin Zenbat dira irabaztea zure nago. marragorria? Nik esango nuke, 3 irabaztea nago. 3 irabaztea Bai. zuk, Ibai? Bat seguru. Bat seguru. Ez, 2 seguru. 2 seguru. Bai, 2 sartu ingo dira. 2 gehi 3, 5. Osea, irabaztea edo galtzea hemen zer da? Segun eta zenbat telesail sartzen ditugun zerrenda horretan, ez? Osea, bat sartzen badago da frakaso absolutua. Bai. Eta, vale. Orduan,
Osea, 3tik bera nahiko gaizki. Vale. Osea, 3 baino gutxiago sartzen baitu. Zenbat denbora daramazu zerrenda hau egiten? Ba, jakin nuenetik gauza gola, ez dakit, bi aste. Bueno, zerrendak egiten bizitza Zenbateko, dena. bai. Bueno, nik zerrendak egiten bizi naiz, osea, Claro. ni arna sartu eta gero zerrendak egin. Ite ditut pixkat, txandakatu egiten dut guzti hori. Eta aitortuko izut igual, jarri nituela hasiera batean, gero ezin nintzen bat gora bestea gera, gero filtroa. Orduan, bueno, nire Zenbateko zerrenda zegoen hasieran? hasieran 20 sartu nintzen, 20, bai. Bueno, nahiko ondo, eh? Bai. Normalen urteko zerrendak 40koak Horregatik, eta izaten nahiko dira. ondo. A ber, irizpide nagusia niretzat egia da ezinbesteko telesaia diala, ez diela telesail onenak. Osa, niretzako bai dia oso onak, bostak, ezinbestekoak. Badaude, kanpoan utzi ditudan beste 3 o 4, agian hauetako batzuk baino hobeak iruditzen zaizkidanak, baina iruditzen zait pixkat, Ibaik esan duen ari da, zerbitzu publikoa eskaintzearen ari da, munduan 5 telesail bakarrik gelditzen baldin badia, eta Claro. behin eta berriz ikusi behar baldin baitugu telesail horiek, Claro. adibidez, aurreratukoet, The Wire ez desartu. Naiz eta iruditzen zaidat historiako telesail onenetarikoa. Baina iruditzen zait mundu osoa kontsumitzeko telesail mota bat agian ez dela. Orduan nahi naiz pentsatzen hemen publikoan ere. Ja. Vale, Hemen dauden orduan. 5.000 pertsona. Hori da, 5.000 dagoeneko beste 4.000 Bai, etorri Sartu dira. dira. Orduan hori izan da irizpidea eta bigarren irizpidea izan da pixkat saiatzea 5 horiek izatea pixkat anistasuna diot, protagonista jakin bat, edo genero bat, edo, osea, 5ak izatea pixkat, bueno, denetik. Baina horrek ez du balio, zer? Bai, denak. Gaizkata zerrenda, gaizkata kriterioa, Hori da, bueno, gaizkata filtroak. Eta zure olaia? niri kostatu zait pila bat. Nire irizpidea izan da, benetan nik behin eta berriz ikusiko nituzken telesailak izatea. Ze Bai. hontan bat nator gaizkarekin egia da, badaudela telesail batzuk behar bada asko gustatu zaizkidanak, baina listo, ikusi nituen eta berriro ikustea eta ez zaizki... Pixkat, gaur egun, pixkat pereza ematen didate. The Wirerekin niri gertatzen zait. Niretzat oso ona da, baina ez nuke berriro ikusiko. Orduan, bueno, pozten naiz zure zerrendan ez dagoelako. Begira, Maialenek, tertulia honetako gidoilariak, hauxe idatzi dit. Azken momentura arte idatzi duzula zuk, ez duzula inoiz egiten hori, zuk normalean, astelehenerako zure zerrenda Egia da, idatzen duzu. egia da. Gaizkak gaur bidali du zerrenda, horrek esan nahi du, sufritu duela. Eta, dirudienez, eta hau da datu, nik uste honekin jazten da borroka, Gaizkak eta biok telesail batean egin dugu bat. Bakarrik? Bakarrean. Bakarrik? Ba, nik espero nuen oraia zurekin 3etan edo Nik ere bai. egitea. Nik espero neban Eiderrek eta inork biok ezetxea. batean, eta Ibai, zuk inorekin ez duzuko entzitu. Hori espero nuen. Nik beste. Baina hori oso korronte bat jarretzen. Eta horreia, zuk eta nik bat Bat. egunen gaizkak ere bat Ez. indortan. Osea, hau da, eidertan hartan konexionik ez da egon. Ez dago. Ez da Osea, egon. egon dia... Nik konexioa dut Ostra. zuek biokin, Ba, orduan baina zaila zuek dago. zuen artean ez, horrek dagoeneko bai. spoiler argi bat ematen digu. Bai. Hemen Ez nire sinistu. Breaking Bad munduan Nire ez. sartzen gara. Bai. Breaking Bad munduan sartzen gara. Ja, baina gaizkak ezeban sartu zerrendan jakinik zeuk ikarriko zenura. Ezta? Ez dakit. Ez que, Eider, zu aurreko tertulian zeinen egon. Ez. Baina honek estratega oso ona dira. Claro, Osea- gatoz gu gure 24 urtiak, 24, zabota. Ja, ez da, ja, hasi da adinaren kontuarekin. Zegu Gatoz, gara, pipiolo, Gazte tertulia zaharrak, ondino bai. bizitziak ez Gazteen gaitxu eman atzo egurrik. Bai, Zatozek izton estrategizaz. bale. Baina, bueno. Venga, ziko gara? Vale. Bai. Bai. Nork hasi nahi du bere zerrenda osatzen. Badauka, ez? Edo ez, claro, Ez, ez dezu aldatuko, osea, zine egiten dezue? hemen idatzia dago. Bale. Osea, hemen Claro, Zuk idatzita claro. dauzkazu hauen nik ez, aukeraketa. Maialenek bidali, Maialenek Ez, ez, inpribatu claro. ditu, bai, hemen ditut 5. Nik ez ditut ikusi oraindik. Baina hemen daude. Orduan nik jakingo dut, benetan egia da. Tramparik ezen dain. Osea, ezin da aldatu. Hemen dagoena ezin da aldatu. Lasai. Bai. Nork hasi nahi du? Eider hasiko da. Venga, gaztena. Vale. Venga, bale, a ber. Etxe bai zer esan baitut izenak, edo argudiatik marritut baita ere. Dena. Dena batea, Bai, ez? 5, zergatik Dena 5 zera. hauek. Bale, a ber, lehenengo, bueno, Breaking Badekin hasiko naiz. Breaking Bad aukeratu dut, eta banekin horai jakinko entzituko nula, eta zalantzan aukenea gaizkak ere hori aukeratuko zuen, baina ikusi edia ez, osea, gero arazo bat okio arreu. Bueno, Breaking Bad aukeratu dut, iruditzen zaitelako, nik aurten ikusi dut seria, telesaile, eta ez dakiz zenbat temporada dauzken. Sei. Sei demoraldi dauzke. Eta nei 6 demoraldiko telesail bat astea hasieratik, kristona kostatzen zait. Eta Breaking Badekin aldiz, oso errez ikusi dut telesail. Eta bueno, Walter White dela antieroi perfektoa bezala, ez? Eta oso ondo, uste dut oso ideia nahiko berritzaia dela, ez? Jorratzen ditun gaiak eta beste perspektiba berritzaile batetik jorratzen ditula. Eta iruditzen zait,
oso telesail ona dela, ondo inda daola, historiak harrapatzen zaitula, eta merezigula zerrenda honetan egotea. Vale. Noski. Hala ez? Bueno, Eske flipatzen nahi naiz. Bai, Osa, flipatzen nahi naiz. Estrategiak aipatu ditu ibaik, ez? Bale, gero, entzungo ditu. Ja, vale. Vale. A ber, beste bigarrena, okeratu etena, bueno, nahi zai ordenen, Bigarrena da Suits telesaile, abokatu ingurukoa, eta hau uste tertulian ez dela inoiz aipatu, baino asko gustatzen zaiten telesail bat da, eta iritsi zait baita zerrendan egon barko lukela, estilo honetan abokatun eta historiatako telesailetan iritsi zaitelako perspektiba berri bat zekarrela baita ere, ez? Osea, originala dela. Eta hori batez ere bere indargunea da gidoia, ez? Pertsonaiek ematen, claro, abokatun telesail baten gidoia garrantzia handia dauka, ez? Argudio horiek eta hori danak. Holai, ez zaiut. Gazen hirugarrenera? Gusta ikusten. Gazen hirugarrenera? Bueno, Switch. Legatik beste bat. Vale, hirugarrena, La Casa de Papel. Wow. Bai, Baina da ezinbesteko txagonenak, ez txarrenak, ez A ver. bai. Gracias, zau ez Ja, urduren ez jartzen. Ez. Gaina, La Casa de Papel... Markatu, ez da guztua. Osa, bukatzea bera argudioak eta... Ez, hau borroka bat da, esan nahi dut. A ber, zuri gauza bera egingo dizugu. Zuei pentsatu saiesten dobla karnabaletan disfrazak, zan nahi dut. Hori da, Hori da. bai, mesedez. Hortik hasita. A ver, Zergatik La Casa de Papel? jo, dalako Espainian indako serietatik lehenengoa ikusi nuna osoik. Hombre, argudio importantea da, Osa, Osea, niretzako argudio garrantzitsu da, ze ezakit, lehenengo eta bigarren temporadak Bueno, itxo, oso barkatu, oso ondo sobera daude. jaialdira datoz Iruditzen zaizkit. La Casa de Papeleko ekoizleak? Ez. Diot, barkatu, Diot, behar bada. Osea, abigarak Ez aukera bat geratzen da. Itziar ituño, baina, bueno, itziar Bueno, ituño. baina, vale. Zintzoak izatea gustatzen zaio, osea, Vale. ez zaio importako. Ni banekin honek polemika sortu hartzula, ze nire lagunekin baita ere komentatu nun, eta nire lagun batzui ondo iruditzaien ekartzea zerrenda honetan, eta beste batzui ez. Zeno, bueno, eramango dut, eta, a ber, Vale. hau da nire linea gorrietako bat. Ez? Ah, bai? Osea, linea gorri horietatik zabaltara geratzen bota da. dezakegu. Bai, bota Esan dezakegu, duzu, dagoeneko onartu duzu ez dugula sartu. Bai, ja, banekin, bai, esan nun. Aizu. Ez, ondo dago. Parte hartzea garrantzitsua da. Vale, hirugarrenetik noa, ez? Da Castle. Osea, laugarren Lau. lau. Castle. Ai, laugarrena hori da. Breaking Bad, Suits... La Casa de Papel eta La Castle. Casa de A ber, esan dizuet, nik bidatu dut gaur goitzen zerrenda, eta sartu dut pixka hemen danetik, osea, beste Ja. batzu sartu nahizken hobek iruditzen zaizkitenak, Vale. baina saiatu naiz pixka danetik ekartzen. Nik ez dut inor ezagutzen, Castle ezagutzen ez dut nik. Osea, Castle ikusi, eta gaina, Castle ikusi honetatik inorrek ez dit esan inoiz, kriston txarra da, Lo que edo... sabe zinare jende guztiak ezautzen du, Bai, nik ez. Kontuz La Casa de Bueno, Papel, aquí zer no hay gertatu quien da? viva. Bueno, Baina zer gertatu da? Manolo Nik ez da Benito. horrekin. Ikusita. Orain de repente mundu guztia barruan dago? Bai, Bai. eta gazteek Bai. ikusten dute asko, Ez Nik dut uste ulertzen. plataforma digitaletan sartu dituztenetik, hor daudela. Uf. Bueno, Manolo y Benito, mundu guztiak ezautzen du. Nik ez diko ezagutzen horiek. Vale, ba... Manos a la obra, ez? Manos a la obra. Avatar be munduanak ezagutzen. Avatar, Eta... Kontuz, Avatarren fanik dago hemen? Esan dizuet publiko inteligente daukagula gaur. Bueno, hori, Castle, ze iruditzen zait, telesaien arten, bueno, eski, claro, ni baitan ere perspektibatik, ez? Ni goratzen ez dela, ikastolatik ateratzen nintzela eta atxaldero Castle zeola. Eta orduan, hori, etxea iristeko ganauken Castleko kapitulo bat ikusteko, ze gaina die kapituloak hasten dienak eta bukatzen dienak. Hori iruditzen zait, Emozioak. telesail Ja. bat, hori Bueno, da. argudio bat da. Bai, bada. Bai, bada. argudio bat iruditzen Vale. zait nahi bintzat. Eta bere funtzioa betetzen duen serie bat da. Eta nik Hori uste dut... niretzat munduaren akabera horretan, osea, dena desagertzen bada garrantzitsua. Argudio bezala balio dit. Telesailak behar bada ez, baina argudioak balio dit. Hori da. Bere Ondo funtzioa sentiarazten betetzen- zaituen zerbait. Hori da. Bai. Ez? Bai, Nik eta bat. entretenigarria da. Eta nik uste dut, bost telesail hauetako, osea, zerrenda hortan, telesail polizia konbatek edo, egon behar duela. Bai. Vale. Polizia. Eta bosgarrena zein da? Eta bosgarrena, bueno, honekin ja, hau baita kanpo geratuike. Da, Baina, Ezin du izan, La Casa de Papel, baina okerrago, oza, ezinezkoa da. Bueno. Ezinezkoa da. edo, bai. Eider? a ber, ekarriet Pretty Little Liars. Ah, ja. Bai, ez Bueno. da, ulertzen ez. Baina baita iruditzen zait, zuzenduta daun adintaldeako edo, bere funtzioa betetzen dora. Ni gogoratzen ez, nire ezpakin ikusten nun lehenengo telesai ez dela, ez? Igual berriz alde emozionalea joet. Baina pertsonaiak ondo garatuta daudela iruditzen zait, eta batez ere lehenengo temporadatan, bazeukatela zentzu bat, ez? Vale. Orduan pixkat horregatik ekarri eta gu. Vale. Baina, hala, guain, Bueno, hor dugu Eiderren zerrenda.
Nik esan behar dut, lehenengo izatea baita desabantaia bat dela, Bai, hoi aitortzen Bai, dizut, bai, bai, bai. Vale. Oi, eta Jesus, Ibaik aukeratu du, Ja, Ibai Bai, esan dut, egia da. Aider hasiko da. Bale, bale. Gaizka dago, atzamarra Ez, seinalatza. baina beti. Lasai, badakizu. Gaizka. Bueno, gozen telesaietaz hitz egitea. Ez. Ibairi emango jokaina gehiago. A ber, A ber, ordenik gabe. Osa, ipatuko ditut bostak, baina ez da, bosten artean ez da zerrenda bat. Vale, Eta vale. hasiko naiz pixkat, A ber, Nik ez da balio. ez, baina... hori legala da. baina ze, Hombre, a ber, azteko. Hemen ez du balio... bertzio bikoiztua, barkatu, gezak atera du kaja bat, barkatu, perdidos. Igual ez Ez, dakizu, ez. baina DVD-tan jatorrizko hizkuntzan aukera jartzeko badago. gaztegia delako behar Bakizu da. zelan DVD bat? Esplikatuko izut. VHS-ak ezagutatu. Hau, da, azteko, aldarrikapen bat egite aldea, formatu fisikoaren aldarrikapen bat. Gaizka, Ez, tio. ez. Hasieratik horrela ja. Aida, botoa erosten, osea... Venga, vale. Itxon, kartoia urdin xamarra da, koloria galdu da duden poriaz? Edo urdin Ez, xamarra da, horrela da. Ah, bale. Venga, aurrera, zergatik lost. Eta iruditzei dalako, nik aukeratu ditutan bosten oso fana naizela, eta horren adierazle da, bosten bilduma osoa daukadala etxean. Hau da, ez da aste honetarako prestatueten zerrenda bat, oza, berez ja, ni nator, fan etiketa horrekin aspalditik. Bueno, Lost, oza, zer esan Losti buruz. Nire iruditzen zait, Lostek, 2004an esteinatu zen, eta nik uste Lostek aldatu zuela telesailak kontsumitzeko modua betirako. Osa, Lost izan zen, gustatu ala ez, enaiz hasiko hemen aipatzen amaiera, bakit amaiera askori etzaila gustatu, niri asko gustatu zitzaidan, baina hortan enaiz hartuko. Iruditzen zait, Lostek aldatu zuela telesailak kontsumitzeko modua betiko, izan zela internet bidez kontsumitu genuen lehenengo telesaila. Gerora ulertu ditugun edo kontsumitu ditugun telesail guztiak edo gehienak, hainez kontsumitzeko moduari dagokionez, Iruditzen zait, Lostek hasi zuela hori guztia. Honen aurretik noski daude Soprano, Twin Peaks, Expediente X, oza, telesail oso garrantzitsuak. Baina Lostek den aldatu zuen, eta Lost da nire bizitzako telesaila. Lostek... Baina, oi ba, oza, Ez que argumentu... nire bizitza, ez que orain, klaro, Nik esan behar dut, kanpoan utziko dugu. Baina, Bai, Ez da argudioi sartuko. ez daitela iruditzen guztiz... Baina- Ze, nik adibidez, ia telesail guztik esango nuke internet bidez ikusi dutela. Osea, txikitan, mitiko ETV-ko Martin eta horiek ez, baina telesaiek, nahi argudio horrek ez du balio. Eta beretzate behar bada, La Casa de Papel ere da bere bizitzako telesaila. Bale, ez hainbeste, baina ez du aipatu argudio hori. Bale, A bale. ber, esan nahi dut, nik aipatu Bale, den bai. datu hori, telesailak kontsumitzeko modu aldatu Zure marra zuela. gorria Lost da? Bai, oza, Lost ez baldin bada zerrendan sartzen, ni banoa hemendik. Oza, ni tertulia gutzingo dut. Benetan diot, Oza, Lost ez bada sartzen, eta hau, mira, kamera gehiago ezin dia egon hemen. Oza, ni banoa hemendik. Vale, orduan, Vale. Lost da niretzako marra gorria, baina oso gorria. Vale. Oza, oso gorria, orduan. Lehenengo aukeratua Lost, perdidos. Oza, Vale. zalantzari gabe. Eta uste hemen badauzkadala Venga, babesa aukiko etela. Bigarrena, Bai, bestela zara iritsiko. Better Zer da? Call Saul. Banekin. Bueno, hemen arrazoi bikoitza dago. Lehenik eta behin, Olaiak eta Eiderrek jarri da Breaking Bad eta Better Call Saulen artean nengoen, nire asmoa zen Breaking Bad unibertsoa sartzea, baina hori trampa zen. Breaking Bad Bueno, hau ezarri genuelako. Ezin ziren bosteko zerrenda batean biak sartu. mundu bereko bi ekarri. Bai, Orduan, orduan, bata bueno. edo bestea. Better Call Saul zergatik Breaking Baden aurretik, nahiz eta Breaking Bad iruditzen zaiten ikaragarria maixula bat, hortan Eider ez dizut bainari jarriko. Badak puntu bat iruditzen zaidala, bueno, hobea Better Call Saul. Badakit zer esango duzun. Breaking Bad 9,5 iruditzen zait, hau 10-eko. 10-eko iruditzen zait, ze Breaking Badek badauka gauza bat, honetan askoz gehiago landu dutena. Eta da, Kim emakumezko Wexler, tio. pertsonaia indartsu eta mamitsu eta importante bat etzeukan Breaking Badek. Hor zegoen Skyler oso kritikatua izan zena eta bazeuden, baina Kim Wexler, osea, hemengo Kim Wexler iruditzen zait azken urteotan egin den Osea, Kim Wexler iruditzen zaizu, bai, Kim Wexler izugarria da, dena, baina Heisenberg baino bea iruditzen zaizu? Ez, hobea, ez. Ez, jendeak ez du Heisenberg ezagutuko. Kim Wexler ezagutuko du, baina Heisenberg ez du ezagutuko. Bueno, Heisenbergen sorrera ezagutuko du. Ez du Bai, ezagutuko, ez du ezagutuko, eta Berdin zait. Pinkman ez du ezagutuko. Berdin zait. Gaizka. 2023an gaude eta berdin zait. Nahiagoet Kim Buah! Kim Bueno, Wexler no. Heisenbergen aurretik. Buah. Better Venga. Call Kim.
egingo nukenik telesaila. Oso ondo. Bueno, Baina ez da, Better Call Vale, Saul. ez da bakarrik Kim Wexler, iruditzait maixulan bat, iruditzait zait dena planon erabilera, simbolismoa, Vince Gilligan da Bai, hortan maixu ados, bat. hortan Orduan, ados. Better Call Saul bigarrena. Bueno, bestela enrollatuko naizela. Hirugarrena. A ber. Bai, ez da baidatzeko denborarik ez dugu izango. The Leftovers. The Leftovers. Mira, nik publikoan ikuste ditut aurpegi batzuk. Ja, parrea gaina, hemen katxondo pixat ikusten dut. Bueno, oso ondo. The Leftovers, iruditzen zait, lehenik eta behin, oso jende gutxik ikusi duen telesaila dela, hori azteko. Iruditzen zait, telesailak museoetan erakutsiko balira. The Leftoversek Separatzaileak ez ditugu hemen. The Leftoversek izan barko luke bere museo propioa. Iruditzen zait, azteko Max Richterren soinu banda da, hilak puntan jartzen dizkit. Gaur egunez, osasun mentala eta gauza horiek, mina, bakardadea, desorientazioa, oso gutxitan landu dira, telesail batean hemen bezala. Nora Darst, beste emakumezko pertsonaia ikaragarria, karrikunek gorpuztua. Orduan, bueno, The Leftovers, aitortzen dut zaila izango detela, hau, makina saltzen, baina niri asko gustatzen zait The Leftovers eta hori aukeratu. Azken biak, bueno. Bai, eske bestela ez duk eta biok ez dugu denborarik izango argudiatzeko. Ja, 6 feet under, a 2 metros bajo tierra gazteleraz. Bueno, azteko, hemen gaztea asko zaudetela, iruditzen zait, aipatu ditugun telesail gehienak nahiko berria direla, eta, bueno, hau da 2000 batekoa, eta ez da ere oso klasikoa, baina iruditzen zait, pixkat, telesail mota hauen aldarrikapena egin behar dela, pixkat klasikoagoak direnak ero. Nik laguna daukat ez 2000 baten jaiotakoak. Jaiotakoak, Nire ez pentsa. Eider, zer urte? Ni 98. Hiru urtekin, ni telesaila gogatzen naiz noiz ikusi nun, eta zuk 3 urte zen euskan. Bai, beti dago gorra. Datu hau ematen duenean, beti dago gorra. Gexanek? Gizanek zer? Zenbat urte bain? Bi. Beto. Atera kontuak. Baina ikusten dituzu ze argudioak, horrek ze... Gexan da gaizkaren semea. Bai, hori da. 6 feet under, aldatu zuen honek ere, batez ere narratiboki iruditzen zait, oso transgresorea ez dakit esan, baina, bueno, ehortze txeka bateko familia izatea protagonista, nola erabiltzen duen umore beltza, nola egiten duen umorea eta dramaren artean joko hori, hiletar edo eriotzarekin. Amaiera, telesailaren amaiera, inbeste kritikatzen dien amaierak, nik uste dut, telesail honek duela, telesailaren historiako amaieranik biribilenetarikoa, de Sopranos eta beste batzuekin batera. Orduan, 6 feet under, hau bai, aurreko guztiekin batera, sartuko nukela. Eta azkena, aipatu dizuet, irutzeit, bai ala bai, humorezko telesail bat egon behar duela, The Office. Amerikarra. Amerikarra, bai. Naiz eta Ricky Gervaisena ere asko gustatzen zaidat, originala, Ingalaterrakoa. Baina The Office izan da, nik uste bizitzan ikusiten humorezko telesailik onena. Hor kanpo utzi ditut, Soprano, The Wire, Succession eta asko. Hain zuzen, humorezko telesail bat sartzeagatik. Zeruditzait, 5 telesailen artean humorezko bat sartu behar regula. Ezin dugu euki mundu distopiko bat 5 telesailekin humorerik euki gabe. Orduan, okerrez banaiz, bueno, La Casa de Papel ba komedia involuntario bat, baina humorezko telesaila, nik uste orain arte bakarra denez, baina ez da bakarra izango, ze olaia ezagutzen dut, eta bakit egongo dela besteren bat, The Office sartu behar da. Ya está. No, ja. Bai. Bueno, neupe eraberian ez dut ordena baten jarriko nire 5 zerrendia, eta damutzenaz atzo ez idatzi izan txuleta bat, neupe ondo argudiatzeko nire seriziak. Baina, jakingo zue, eta ezagunenetik ezagunaz, Simpsondarrak. Nik hori boikot moduan hartuko, eta? Bai, baina, bueno. Simpsondarrak. Galtzaiek ere bereien inork kokatu behar dituzte. Momentuz, oraia zuriak ez dut zentzun, baina inork ez dugu animazionik aipatu, ala bai, ez. Animaziozko telesailak ez da aipatu eta horrepe telesaila dira. Simpsondarrak aipatukot. Simpsondarra dela, Estatu Batuetako animazioen aintzindari izan dena. Horren ostean etorri ziren Padre de Familia eta Amerikan Dat eta beste telesail batzuk, eta igual aurrez gatuko nintzen izatea Rick and Morty bezala existituko, lehenago Simpsondarrak egukioen arrakazti ez pasan existitu. Simpsondarrak da dana, Simpsondarrak da bideko animazioa, da humoria, da emozioa, da komediza, da drama batzutan, baina Simpsondarrak beste balio erantzi bat dauko bai. Da popkulturia informatzen dagoela azako, pila bat. Nik daugaten popkulturien ezagutza danak, sarri dira Simpsondarretetik jaso desenak. Bueno, bai, pasako entzulek soberan badakite, baina behar bada, hemen daudenek ez dakite, Ibaik badauka superbotere bat, eta da Simpsondarren edozein kapitulotako segundu badatzuk entzun, eta badaki ze kapitulo den, ze denboraldi, zer gertatzen den. Orduan, Simpsondarrak bada Ibai, ez? Baina gehiagitan entzun dugu Simpsondarren diskursoa, orduan.
Bueno, itxoen apur bat. Pop kulturien inguruan, zer esan asko dauko. Katekizizen ibili nintzen, ne? Katekizizen baino ezagutzak gehiago jaso neban, katolizismo da protestantien inguruan, Adan eta Eva, Moises, eta horrek. Kultura klasikoa ikasi neban batxierguan, baina Simpsondaren gatik jaso neban Homeron Iliada eta Odisea eta guzti horren inguruko mito guzti horrek, estatuatutako mitologiza, zesan gontzepe bai, erreferentzi kulturalak, erreferentzi sinematografikoak, zenbat, intruetan gaizka. Intruetan zenbat erreferentzi sinematografikoak. Ez dira existitzen, Hor dauz. referentzia horiek. Bueno, baina entziklopedia bat. Kontserbatzeko modu bat. Ah, bueno, bai. Gero gongo dira ikertzaileak eta Aitortuko dizut, kulturaliak. Simpsonen aurka asko ez dutela Ez, borrokatuko. nik ere ez. Ados, Asko ez dut borrokatuko. ados. Venga, segi. Simpsondarak. Gero... Odola nahi dut. Beza da ipatzeke. Zara gogoratzen zure. Bai. Lagunduko izut, Game of Thrones aipatuko. Zia, ordenia nahi neban pizkate hori, baina Game of Thrones sartu inbirda bai edo bai. Game of Thrones da, fantasia, pertsona arruntak eta frikizen artean lausotu eban serize bat badago da Game of Thrones. Lehen eguan, Lord of the Rings ikusten daben jente friki hori eta ni, pizkat distantziak mantenduko ez jende horreaz, baina Game of Thronesek nik uste dut lausotu ibazala horren mugak, fantasian eta pertsona arruntak esango horren inguruko muga hori lausotu iban. Game of Thronesen dauko dana, dauko fantasi bat nigurtuta, ez da Harry Potter. Zan nahi, ez da... Zu barkatu, Zorionez. Aizue, Zorionez. ez da pelikulen mundua, baina Harry Potterrekin esartu. Ez da Harry Potter. Gero, Baina, a ber, Game of Thronesek dauko dramea, dauko politikia, dauko gerrak, dauko epizismoa. Lehenengo erdizan, aitortu ditzuet, bai, etxe guztietako jagunak eta dana da gizonezkoa, baina erditik aurrera dana emakumeak dira etxien ordezkari zape, bai, baina orduan nola dago, bukatzen dute. Barkatu? Nola bukatzen dute. Nola bukatzen dau, bai, egiz da hori bai. Alan da be, 10 denboralde, bikain, zinematografikoa ditala itzala azken denboraldiak jenduta. Baina, bueno, Game of Thrones iruditzen be bai, sartzeko bastante balekua dan telesaila. Oso biribila, azken denboraldia, amaiera dena biribila. Nik eroste dut. Zio da aitortu, Osa, mundu batean on bost telesail bakarri dauden, jendea ongo litzateke, nik uste gerrateak sortuko liratekela telesaila hau ikusi ostea. Bukaeragatik diote, azken txampagatik batez ere. Bai, Iruditzen zait. horre, bai, igual isanek hemen pizkatze ditzea. Bezalde batetik, umiakin pentsa behar dugu, inoarek pentsa umiakin. Favores. ¿Alguien ha pensado en los niños? Gaixa, favores. Zein da zuke gerrezun telesaietatik, pegi, esan diot, adin tartia. 14 urtetik gora, 16 urtetik gora. Bueno, The Office. Baina izu kalean egongo Bost- dira jolasten. Ez barkatu, Lost ikusi ezakete... Bai, Lost. Los. Osa, nik esanen datorren urtean Lost jarriko. Bai zera? Ez. Tamara, nuntzaude? Gizarte segurantziak entzun da gore. Ez, baina ber, Osa, bota, seguridade bota. sozialak entzun da. Baina aurra zea din. Bueno, bota. Avatar. Venga, ba. Avatar. Azken aire maixua. Avatar azken aire maixua. The Last Airbender. Baina, benetan naizea? Benetan abel? Mira, ze haitzik hainbeste... hombre, benetan abel. Bera, hau da argudiorik handiena, bera. Parreak, osa... Inoik ikusi hau The Last Airbender? Ibai, ikusi Nik ez ez ondo dut ikusi, izenburua. baina... Ostera, Baina Ze? zergatik ekarri dizu Historiako Avatar? ezinbesteko bost telesailak. Esan animaziozko telesail bat hori baino hobia dana. Simpson. Bai, baina hori da, beste generala. Avatar azken aire maixua, 3 denboraldi eta 3 denboraldi biribilak. Animazio fluidua, animazio sukulentua, biden egindako animazioa neuri guztaraten erakoa, umiari bideratutakoa. Umiari, balizo oso importanteak eskaintzatu zena. Dago, Bai. zuaren erreinua, dago, bueno. Zemarrena, laugarren bat aipatu diot, ezta? 3 aipatu dituzu. 3 aipatutez? Eta luzea egiten ari zaizu. Bai. Nahi duzu begiratzea? Ba, Ja begiratu dezaket, ez? Ez, Bakarrik- bukaerak unean itxi sitcomak. Sitcomak sartu bidera. Komedia aipatu duzu, sitcom batzuk sartu bidera. Daukau Friends, baina ez. Daukau Akioes Mario Sustenta, Barkatu, baina zer? ez. Friends, ez? Ez. Zergatik. Altzen izan aukera. Gero bat. aipatuko dolaiak, Ni lasai. Friendsen oso zalde, baina How I Met Your Mother pentsan eban. Zer hobeto How I Met Your Mother baina. Telesail honei buruz hitz egitera gatoz. Bai, eta gero pentsan eban, bueno, Martin telesaia. Aidarek aipatu da baziren, spoileren dau. Martin telesaia. Horto baten argudio, bi argudio katez. Euskaraz dela. Jose Ramon Soroiz eta Aitziber Garmendia. Horrein kontraia zer esan bizuan, ha? Eneko sagardoi nik eta hor nagore babestuko Anburu. izut. Vale. Osea, niretzako Martin garrantzitsu izan zen. Hombre, claro. Eta azken ez dakizen, da? Enaz batzutan. Ostia, giza da, claro.
Beste alde. Uste duzu, Serize, irabazteko A ber, prest. honek ez daka fundamentorik. Osea, honek ez du balio. serize antologiko bat. Uste dut inorek ez dela ekarri holako serize bat. Zer da serize antologikoa dira? Hiru denboraldi, nire ekaruten adibidea bentzat, eta denboraldi, kapitulu bakoitzak dauko pertsoni diferenteak, argudio diferenteak, ez dago ari narratibo bakar bat. Daoz, historio pioa diferente, kapitulu bakoitzan historio ezberdin bat. Aipatzen dagoena da Black Mirror. Ez, da Love, Death and Robots. Dala, beste animazioezko telesail bat, daukazu Love, Death and Robots daukazu bideen egindako animazioak. Love, Death and Robots daukazu bideen egindako animazioak, baina rotoskopizaz. Love, Death and Robots daukazu bide eta irude animazioak. Love, Death and Robots daukazu irude animazioak. Animazio asko Daukazu realistia. Galduna. Daukazu bai, hiperrealistia, argudioa. daukazu arte zuzendaritza, argazki zuzendaritza diferentia, anitza, daukazu zientzia fikzioa, dramia, romantizismoa, daukazu bai, zientzia fikzioa, hau, fantasia bai. Love, Death and Robots da, dana. Dana. Eta gauza, eta izena bizen bat esangot. David Fincher da otartian. Ba, ez da, hoi trampa da. Claro, Ez. ez da nik zuzenean, ez. Claro, David, Love, Death and Bueno, Robots, bueno. David Fincher. Bueno. Eta horre dira nire bost. Baina Zodiak ez zaizu gustatzen. Baina Love, Death and Robots, bai. Bueno, Danak etxen da Zerbitzu bezakatzen. publikoa esan dut, bostetik Zerbitzu hiru publikoa, animazioa. Osea, Hombre, animazioa. egia da bere alde, esan behar dugula, Euskal Ekoizpen bat ekarri Bai. duen bakarra dela. Bai, ez honena, Hori baina bai. ekarri du. Baina ez duk ez duzu ekarri. Ez. Euskal Ekoizpenik. Ah, vale. Hombre, a ber, esan nahi dut. Zuzea ikarriko zen, ondarragoak. Hombre, Ah, baina ez duzu ekarri. ez. Baina, Martin, telesail. Bueno, Vale, venga. jarraitu. Nere bostak. Bueno, lehenengoa Breaking Bad da. Bai, txanda pasa. Noski, Bai, Breaking Breaking Bad Badean da, bar da, historiako nik uste, telesailik bai. onena. Better Call Saul, bai, oso ondo dago, bai, baina ez da Heisenberg hasiera eta bukaera arte ikusten, bere garapena ez duzu ikusten, Bryan Cranston ez duzu kapitulo bakoitzen ikusten, munduak ezin du hori galdu. Ez, Bryan Cranston, ez da Aaron Paul... Ez que Bryan Cranstonen laguna da, eta orduan, pues... Bai. Baina, egia da, orain, benetan esaten dut, estetikarekin, Vince Gilliganen estetikarekin, superados nago zurekin, eta batzuetan iruditzen zait Better Call Saulen estetika hori oraindik hobetua dagoela, noski gero egintzelako, baina niretzat Better Call Saul ezin da inoiz pasa, Bryan Cranstonen aktuazio hori munduak ez lukelako ikusiko. Orduan iruditzen zait, hori nahiko argudio dela Breaking Bad. Jatorria zer da Breaking Bad? Nire argudioa da. Bai. Vale. Osea, Bigarrena. naiz hasiko Breaking Baden aurka, osea, inondik inora ere. Ze 0,5 Momentu batean, diferentzia dago. bazirudie, Baina, bueno, hortaz ari gero, ginela. mai gaineratzen ditugunen izen buru guztia, Vale, ba. ikusiko dugu. Bigarrena, Six Feet Under, hor gaizkarekin ados, iruditzen zait maixulan bat, iruditzen zait egia dela gaur egun jende askok ez, igual gure belaunaldia, pixkat, 84 garagu, baina gure belaunaldia igual izan zela azkenetakoa pixkat gerturatu zela telesail horretara, gu baino 10 urte gazteagoak Ez du direnek ez inork dute ikusi. ikusi. Inork ez du Eta oso ondo zartu den Bai, telesaila da, gainera, bueno, dena du umore beltza, baina drama, baina maitasuna, familiaren garra, bueno, ez dakit, nire Bai, iruditzen zait, pertsonaiak eta genero Eta egia da, ikuspegitik ere, azkeneko abestia gainera zia da. Bai. Zia izan aurretik. Ziak pelukarik ez zuenean eramaten. Ez que jende asko ezagutzen du gainera, besti hori, eta asko ezakitea azaldutzela lehenago Bai, Six Feet Under. azkenekoan, bai. Six Feet Under, bai. Bueno. A ber, orain, esango dute, A ber, hauek kanpoan geratuko direla. Publikoari begira jarri da. Bai, eta entzulei, bai, pasako entzuleak A ber. hor egongo direlako, baina Sex and the City. Baina ikusten ez dute esaten dula pixkatola, hola, atzaka mugitzen bezala, ez? Osea, nek dut Bai, Bueno, esango dagoeneko dut, baina- ikusten dut publikoan jendeak ez esaten dira. Barreak entzun Bueno, ditut. ulertzen dut. Barre, baino- Ulertzen dut, baina ez. Zuek esan duzu ez. Telesaila, argi utzi dezagun, telesaila, pelikulak ez dira existitu, ez da gertatu, ezer. Uste dute emakumeentzat izan zela inflexio puntu argi bat, gure sexualitateari buruz hitz egiten zen, bai, pijerio asko dago, bai, kosmopolitanak edaten dituzte, baina uste dut telesail horretan hitz egiten direla benetan guri asko inporta zaizkigun gauzak, eta gizonek ikusi beharko lituzketenak horrela mundua ere pixkatu beto jongo litzateke. Eta bide batez, uste dut badela ondo sentiarazten zaituen telesail bat. Bai. Pixkat, 20 minutu, jarri, tal, eta, bira, apokalipsi horretan ere, harremanak hasi eta bukatuko dira, eta telesail horretara joaten zara, pixkat zaudenean oso pozik, baina zaudenean ere pixkat kakan, ikusten duzu telesail hori eta esatez, ja.
abiso, harreman bat etzazu inoiz postit bidez utzi. Vale. Hori ez da egiten. Ez, guk egitetek eta ez da bizo egiten. WhatsApp erabiltzen du. Ez WhatsApp ez. Aurpegira. Gauzak aurpegira esaten dira. Bueno, listo, bez? Ikusten duzu ikasketak izan ditu Sex and the City. Badakit ez dira zuela erosiko, baina iruditzen Bueno, zait. nik igual bai. Ez que, nire bai komentzetu nagoa, Ez que nahi iruditzen zait, bai Baina, dela bera, telesail bera, bat gero ondorengo beste Igual los- telesail Baina, bat bera, galdera bat. bidea irekiztuna. Osea, ikusi ez degun edo duten Bai. telesail bat... Ikusi duzu? Zer, bai. Sex and the City ikusi duzu? Bai. Pelikulak ez dut ikusi, Ez pelikulak ez ikusi. Zan erosi daiteke ikusi ez den zerbait? Galdetzen dut, Bai, Bueno, nik, komunikatzaile hona da nenean, Bale, ez galdetzen dut. nik komentzetu Bueno, nagoa. baina nik ibai Vale, gauzak nik erosi lo ez dezaket dut ikusi ikusi. gabe. Bai, ez galdera bada, Bai. ez nago esaten bai alde Bueno, edo kontra nago. gero Friends. Friends da, tertulian zuten duten guztiek badakite ere, niretzat uste dut mundu guztiari momenturen batean ondo sentiarazi duen pelikula bat dela. Egia da, pixka gaizki sartu dela. Bai, gaizki sartu da. Bai, egia da, Bai. egia da gaizki sartu. Gaizki sartu da. Duela gutxi berriro hasi eta bukatu nuen, egia da gaizki sartu dela. Baina, Rosen hortzak zuritzen dituen kapituloa, Rosen claro. gaitaren kapituloa. Hemen izan bilatzen konplizidadea. Ez zuekin ere, esan nahi vale, dut. Jo, eske Monika eta Rosen, bueno, eske horrek Hombre, a beti bai. irriparra ateratzen dizu. Sex and the City edo Friendsen artean. Ja, zuek Friends. Friendsek Ja, erosi nik duzue. Baina erosteagatik... gogorrago defendatuko du Sex and the City, baina ulertzen dut, Ulertzen dut. Bueno, eta azkenekoa Mad Men da. Zalantza pila bat izan nituen, eta Succession sartu nahi nuen, baina ez da bukatu orduan, beldurra dut, ez dut uste gertatuko denik, Ez. baina ea Successionekin Lost bat edo Game of Thrones bat gertatuko den. Osa, gauza belara izango balira bezala, esaten nahi izan. Zer bai? Bukaera Game of Thrones decepcionante bat edo bat. Lost bat. Osa, jartzen dut zaku berean. Bukaera decepcionante Nola bat. bukaera. Bukaera txarrak. Vale. Vale, segi. Horregatik ez dut sartu Succession, naiz iruditzen zaidan dela bikaina eta bai. Baina Mad Men, jo, ez da nahiko aldarrikatu telesail hau. Ez. Eta, jo, iruditzen zait, estetikaki da oso gustagarria, publizidadearen mundua nola kontatzen den, New York garai hartan nola ikusten den, bueno, iruditzen zait Eta gora Elizabeth Moss. oso, bai, Elizabeth Moss horra zen, Joanna Hendricks ere, osea, ez dakit, interpretazioak eta hor iruditzen zait bai, emakume indartsuak ikusten zirela telesail horretan, naiz eta mundu guztiak Don Draperri buruz hitz egiten zuen. Baina iruditzen zait, Mad Men aldarrikatu behar dela. Egia da, ez dudala odola isuriko Mad Menengatik. Beste batzuengatik Vale. borrokatzera nator, baina ekarri nahi nuen, ze bai iruditzen zitzaidan ziurrenik inorketzuela Mad Men ekarriko. Vale, ados. Listo? Vale, Vale. hogei Kartago, daukauz, eh. hogei hautagai. Esango dut, entzuleen artean bada, bai ala baizuek uste duzue sartu beharko litzateken baten bat? Oso ondo, super ondo gindu aukerak, eta? Zutu ez zer esan nahi? Esan ditugunaz gain. esaten Bai, duzu. Vale, bai, behar bada bazegoen Eta baten esan bat. ditugunen artean kendu behar den zerbait? Dena konforme. Ze ondo, osea, gure esku dago Baietz dena. esaten dute hortik, Zer esaten dute? Bai, baina ez dute. bueno, vale. Oain ez duten nahi. Vale. Venga, ba, orduan, Bueno, nahi bazu, nik esan dut, zer nagon prest Venga, erosteko, esan, vale. erosteko, eta zer saltzeko. errondazkarra. Vale, prest nago erosteko Mad Men, Breaking Bad eta Simpson. Eta prest nago saltzeko, margena izan dezaket. Bai, Margena, Osea, helburua da esaltzea, Vale. Baina, bueno, negoziatu dezaket hori. vale. Eider, zure karta? Besteak Vale. erituzk erosiko, Ni prest nago erosteko Sex and the City, eta gero Martin baita ere, pues, euskarazko ekoiztuma sartu beharko eurako, eta bakarra ekarri duguna. Osea, eta... Saltzeko, Saltzeko? zure zerrendatik zer utziko zenuke kanpoan? Kanpon utziko nuke, Pretty Little Liars, eta... La Casa de Papel. Ez, bueno, bai, ikusita ze babes euki behar duen, venga, La Casa de Papel. La Casa de Papel, vale. Ibai? Nik erosiko neuke, Sex and the City. Erosiko neuke, nahiz da ez dagoetan ikusitxa, baina zure argudioak bastante konbenzu nabe. Da, iruditzen dut humorezko telesail bat egon behar dela, sitcom bat egon behar dela. Da, igual Friends baino eguki ez iruditzen ez Sex and the City. Nahiz da Friendsen ordu oso gona pasatu esan. Martin saltzeko gai banaz, baina, bueno, euskal ordezkaritza bat egon behar da, orduan zalantzan geratzen az. Ez nago ados. Eta... Honena baldin bada, bai, osa esan nahi, historiak... Saltzen nahi da, saltzen nahi da. Barkatu. Eta azken aire maizka saldeko nuke, igual. Bai. Hori hor,
Bai, Vale. Markatu. Gero gure marra gorriak, bale? Urrengo erronda marra gorriak. Ni saltzeko prest Friends, igual? Bai. Joe, nuen espero hori. Zuk Friends saltzea. Bueno, baina Sex and the City garrantzitsuagoa delako niretzat. Baina, bueno. Ya está, saltzeko Gezan begira dira. prest Friends. Eta zein eroste oso. Erosten dut Breaking Bad, seguro? Simpson darrak. Vale. Osa, iruditzen, nien naiz Simpson darren zalea, baina bai admititzen dut mundu guztiak, bueno, gehienek disfrutatzen duten zerbait dela, eta, bueno, munduaren akabera baldin bada, lehen esandakoa izan daiteke enziklopediantzeko bat, ez? Bai. Horre referentziak ikusiko dituzte eta arkeologo batek edo historialari batek esango du. Nola beitu. guazen hau? Gizartea berregituratzeko. Bai, uste bai. dut hori erosteko prest, eta ja gaizka... Ez, nerekin kointzitzen ez duzun, ez dut erosiko. Bueno, argi dago, oza, nik uste, oza, ze telesaia errepikatu dira. Errepikatu dira Breaking Bad, errepikatu Bueno, dira... lehenengo adostu behar dugu, zuk uste Breaking Bad unibersoa sartzeko prest? Hombre, hori, a ber... Baina hori ez... Ibai, nik uste ez da bezala... Bale. Ez bakarrik hemen orduan bai, sartu Vale, behar orduan. Bere Breaking kontrako, Bad? bai. Breaking Bad, ui! Bez, Barkatu. eske... Bai, Rafael. Better Call Saul, Ni ez na... oza, ezin da izan. Zergatik? Ni nazelako alde kronologiko gizto izan lehenago sortu izena. Bera da jatorreza, Breaking Bada jatorreza. Baina kronologiko historia horrazten da. Zuk Bai. pentsatu, Better Call zuk Saul pentsatu, erantzten Bai, egia da. bai, baina publikazio datak ez dira horrak. Zuk pentsatu, zerbitzaidanak erortzen dira eta fizikoan lortze duzu, Breaking Bad horitxea, salbatzea. Agian, Better Call Saul sortu alda, beste era baten igual, Breaking Badetik. Ez. Gaizka, benetan, Bai. Better Call Saul Breaking Baden A ber, aurretik? diferentzia dia... Ez, aukeratu behar da, Minimoa. ez ditugu biak Claro, baina sartuko. kasu honetan, zaudet, oza, ezin dut zer egin, ez? Oza, nola... Baina ulertzen duzu, ez? Gehiengoa. A ber, ni naiz, oza, Breaking Baden superfana, oza, Ez dirudi, erotzen nau. ez dirudi. Baina eske Better Call Saul iruditzait amarrekoa, eta bukaera hori zuri beltzean, Kim eta Saul Goodman, eske iruditzait hilak puntuan jartzeko modukoa. Oza, iruditzait amarrekoa telesaia. Eta Breaking Baina- Bad ere, Demoraldi guztietan Saul Goodman ikusiko duzu, eta ez Heisenberg. azaltzen da pixka bat, hemen Heisenberg. Bueno, de Walter Eta White. Jesse Pinkman ere azaltzen da pixka bat. Ja, baina... Venga, ez. venga, Breaking Bad barrura, vale. Venga, erosten Venga, du, va. Breaking Bad, Venga, venga, ja, Breaking Bad. Vale. Venga, bigarrena. Zer? Nik- Zein? Nik uste Sex and the City... Bueno, irugara baten kontra. Komedia pizka sartu bidu. The Office. Zuzek komedia... The Office, bai. Ostra, Ja, claro. niri Olaia gustatzen gustatzen zait, zaizu, bai, The niri Bai. Office. gustatzen Asko zait. gustatzen zaio Olaiari. Asko gustatzen Eta ikusten zait. un konfinamenduan, oso ondo etorri zitzaizun Bai, The Office. bai, egia da. Ja. Baina ez nuke berriro ikusiko. Joe. No Sex Michael and the City, Scott, bai. Dwight, Bai. Pim, Pam, Bai, ez nuke maravilloso. hasi eta bukatu dena ikusiko. YouTubeen sartuko nituzke zatitxoak. Osa, barra egiteko, humora ez egia. Egitan. Bai. Zerrekin denezu barre benetan gehiago? The Officeekin edo Sex and the Ez, Cityrekin? Sex and the City. Barre? Bai? Bai. Osa, ondo sentiarazten Ez, nau. ez, Ez, barre. barre ez. Ja, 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 ja. Baina ondo sentiarazten nau. Balantzan jarretan igual de Officeen alde, Denporia aurrera doia, baina igual... Baina dokumental faltsuaren... Bueno, venga, guazen urrengo Txanda da. pasa, vale. Bai ala bai, ez. 6 Feet Under. Six Feet Under. Sartu behar da. ez diot. Nire nazuei konbentzitu eta ez dut ikusi. Nik ez dut ikusi, eta ez da ez... Telesail zarruno bat, zan hori, ez da? Ez da zarrunoa, ez da 2000 zarrunoa. bat zarrunoa. 2000 bat zarrunoa da. Nire bizitza Osa, oso. 50 marka da, pelikula bat Hitchcock zer da orduan zuretzat. Joder. Historia da. Osa, Hori zitza. Zer da? bez, horregatik sartu behar da. Nik- Osa, gazte nik hauei diot- hori burutu kentzeko. Osa, 2000 bateko telesail bat ikusi behar da. Osa, nola, ez? Nik diot Six Feet Under bai ala bai, egia san. Momentuz baikara sartu dugu, ezta? 8 minutu bai. Ni ez nuia... Simpsonsek nahi Nik komentzitu. Simpson darrak uste dut Bai. sartu behar dela. Eta Fincherrena be baitio. Love the Bai, Thunder. bueno, ez. Hori, ja fuera. Hori Edo sartzen. igual errexau ingo dugu, baztertzen. Casa de papel. Casa de papel. Casa de papel fuera. Zakizea Avatar. Castle. Bale, Avatar kanpora ados. Avatar. Avatar izan da broma bat. Osa, karri ez du pixka broma egiteko, ez? Ia gixan egin bat urtea sartu da ben telesaia ikusi. Martin Campora. Martin Kanpora, bai. Love, Death and Robot. O sea, Kanpora, es que- Kanpora, fuera. Benetan? Mira, guazen gauza Itxon, serioetan. mira, telesaia antologiko bada.
Zer, Black Mirror ere, eta Fargo ere, eta True Detective ere, eta ez ditu sartu. Ja, Fargo, pentsatzen nuen... Batxarto, sartzen basartu. nuela. Ja, True Detective sartu True mi Detective, genuan. Fargo, Black Mirror ditu dira kanpo. True Detective sartu mi genuan, eh? Baina denak ezin. Baina True Detective zer lehenengo denboraldia. Bai, bialante aurreraz. Fuera. Baina oso motzak. Nik ere defendatzen dut telesailak luzeak izan daitezela. Claro, Ze es que hori ere telesa- behar. osea, bost geratuko dira bakarrik, eta orduan Ja. hiru Ja. denboraldi ere gutxi da. Bost denboraldi... Vale, hauz. Horun sartu kolpez, Lost eta Six Feet Under. Sartu. Ez. Hombre, argudio berarekin balio dute biak. Vale, bai, hori bai. Simpson darrak, Bai, hori barrura. Nire- Bai, ustez baina bai. seguzek entzen dugun, ojo. Bueno. Venga, ba, sartu Venga, momentu. momentu Simpson darrak eta... A ver, nola Bideu goaz? gauz momentu Simpson momentuz darrak. daukagu Breaking Bad eta Simpson darrak. Vale. Eta Vale. Six Feet Under eta Lost, esan dugu. Ez dugu esan. Ez dugu esan. A ber, ni Six Feet Under bai. Baita ere. Claro, hauek kontra daude, baina ez dute ikusi. Baina A ez ber, ari gai es que- izan ondo defendatzen da. Claro, baina Adibidez, Six nik- Feet Under ni sartzen ere baldin badugu Simpson Sex and the zalea City ez baino. dugu sartuko, ez? Hori da. Sex and the City nik Ez, horregatik ez diot. ni balantza jarriko neban, Sex and the The City bai. Officeaz. Ah, bueno, claro, Six Feet Underreaz dago zue Baina hor. zergatik Six Feet Under edo Sex and the City. Zergatik ez Six Feet Under edo The Office. A ber, gaudelako merkatu batean, eta orduan jakin nahi dut Ah, irabaziko Ni Sex botuan... and the City. Six Feet Under. Bueno, a ber, bi bakarrik dauzkagu. Ez aliatu niaz, venga, pa. aliatu niaz The Officeaz. The Office? A ber, Ah, txon. Six Feet Zuen Under Sex dago and the kanpora. City esan duzu. Bai, baina, gau, balantza Ja, diferentzia entzun, The vale. Officeaz. The Office aldatzen baldin bat Six Feet Underrengatik, Sex and the City ez duzu sartzen? Ez. Vale, The Office orduan. Venga. Eta Six Feet Under kanpo, baina Sex and the City kanpo. Baina, ere. hone balio? Six Feet kampo? Eta Sex and the City. Baina Sex and the Ez, City kanpo. ez. Hau, Dauko badakizue, Breaking Bad. Osea, Ez Dauko dugula, Simpson ez dugula Six adostuko, Feet Under bai, eta Sex and the City. Office kanpora. Ez, bargatu. Ibai, ez dintzorako izan, Momentu lehen bai Six ez Feet izan Under duzu. sartu, momentu. Enbait zaud, baina ez Six dut Feet balantzan Under, jarri. barrura. The Office. Six Feet Under. Barrura? Venga, Six Feet... Hombre, Hombre, vale, hombre, vale. mira, Mira, zutik eta gainera hor jarri. Bitu, keinua, ez bagara ados jartzen publikoak dauko gu baino Hori izan da. gehiago, oza, baina boto ez dute gehiago. botoa eman nahi izan. Eskatu Ezak diogu. bota dabe, entzun dugu eta bat... Bai. Guain, Vale, Vale. guaz, Breaking Bad, Six Feet Under eta... Simpson. Simpson. Simpson, vale. vale. Bi falta A dira. ver, Sex and Losten the meloi City. erikiko dugu, ez? A ver, Lost. Itxoin, utzi denbori aurrera joaten da loste maila utziko. Claro, bukarerako uzten badezu, ja igual ez dago tarte, ez dago Claro. lekurik hor. Zeintzu Zerta, dago, bai, ze beste Office? A dago. ber, dauzkagu Office, Office baita? Ez, Sex and the ez. City ez, zeintzuk daude hemen, pilpilean. Ah, Claro, de Leftovers ez dut ez da ipatzen, badakit, Ez. konstiente naiz hori kanpoan utzi ez dutela, ezakatzer egin badakit, baina bueno. Office, Sex and the City, Mad Men, Lost. Castle baita. Bitu, nik ez du Castle, nahi... bai, espera, Castle. Es que- Ai, Mira, hola, Castle, ja. Ez, ez. Horre baina- poliziakoa. Ja, Ze- Ni prest The Office saltzeko Mad Men sartzeagatik. Baina honek balio du. Hau negoziaketa bada, ez? A ber, egiz da, nik ez Osa, du... edo burrukatzen dugu edo negoziatzen dugu. Nik ez du Osea, nahi tertuliza bukatzea, eta gaizka badoia tertuliza bukatu ingo da. Ja. Claro, pasaran Vale. zen izan genuen. Vale. Hemendik urtengo gara, edo indartu eta harreman moduan, Vale. edo Vale. tertulia bukatuko Vale. da. Orduan Lost... Lost sartzen dugu, Venga, sartu ingo. Sex and the Sex City and the sartzen City baldin sartzen badugu. badu. Itxo, ez. Hiru Bai, aukera bai, ditugu, bai, ja. bai, bai. Bi geratzen Osa, dira. Lost barruan baldin badago, incluso la casa de papel onartzen. Vale, ba, orduan la casa de papel baita. Lost barruan. barruan, bai, Lost barruan. Lost barruan. Baina zeren barruan. truke, la casa de papelen trukea? Bai, bai. Ez, Sex and the City Love and- truke. Love, ez. Death and Robots, esa. Sex and the City, behar Love, gertatzen, Death baina and zuek zer Robots. proposatzen duzue. Fincher Nik horrezapenik ez gaizkak dago. esan dola, la casa de papel sartuko lukela. Sartuko nuke, bakarriko horrazteko behi, la casa de papel Sex and the sartuko City, Sex and the City. Love, Death and Robots. Ez, Gaizka. ez, Sex and the Lost City. eta Love, Ez, Death and ez, Robots. Ez. Eta aukera da hori. Bostak daukagu ja. Ez. Bai, bosta Bat daukagu. falta da, ez? Ez. O ez? Simpson, Breaking Bad, Simpson, Six Feet Under, Lost eta Sex and the City. Eta Six Feet Under kanpoan utzi dugu? Ez, Ez, bai, bai, bai. no. Jo, eske daukat burua. Gezka, zerretzen ari zara, baina beretan gustatzen zaizu zerrenda hau. Arraxurik. Bai, Breaking Bad, Simpson, Six Feet Under, Lost, Sex and the City. bai, kenduta azkenekoa bai. Bai, Bostetik lau guztaren jatzuz? Bai. Bostetik bat guztaren jat, bai, Lau. bakarrik. Lau. Simpson darrak. Bueno, ez, Simpson ez. darrak. Nei bi. Ez, bai. Lau. Jo, ni superpozik nago. Bai, osea, ikusita Yes. zertzegoen hemen, Bai. nire, Eta bueno, osatu dugu zerrenda. Baina zaitxek zauzu Baina- irribarre bateaz, hola ja. Oso Ja. pozik nagoelako. Ba, ni ez. Iruditzen zait egin dugula kriston zerrenda. Bai, bai. Bai, Aldu kristona. errepikatu zerrendia. Aldu errepikatu Breaking Bad. Bai, oi Eta ondo. historiako telesailik onena hor dago. Ziztia botatzeko, bai. Ikusi ez du egin, baina bueno, si ez da botatzen. Saiatu nahaz, baina. Lokartu da beti, baina Six Feet Under. Bai. Horrek ibai danei Bai. ez digo... Bai, ordezkapen zarren Baina bat gustatuko egon behar da. zaizue, Bai, benetan bai. gustatuko zaizue. Vale. Ibai behar bada zain beste, zure gustatuko zaizu.
Bai, Lost. Ikusi duzu? Ez dauket ikusita. Bai, eta... Eta zitzaizun gustatu? Bai. Noiz, Luziak, nola, luziak ikusi dira, duzu. tio. Nola luzea, ez argumentu bat. Ez, hori nire problema bada, baina... Baina adinen aurrera zoaz. Bai. Eta atentziorako gaitasun gehiago izango duzu. Bai, Benetan. pixkanaka hori. Etorkizunetik Garatuko ez hori. etorkizunetik Vale. kontatzen dizudan zerbait da. Ados, Bai. ados. Eta Ados, Sex and the berrogeita City. marutaz ikusiko break. Ja. Kurioso da, ze Oi, postoitatik, bueno, ez gau, erosi dute Sex and the City. Zau gauz, 3 minitxo. 3 minutu. Mm, Ez, hemen utzeko dugu, ez? Bala, ados. Ez, zer esan nahi zenuen? Itxen, ze adintartetako zerrenda bat da? Nola zer Ah, intarte? bai, astu, ja, abatarra zine dimensioak kendu dugu, eta Martin be bai. Alditarte, osea, Martin, Avatar... Love, Death and Robots, pentsatzen nuen, konbentzatuko nizuela. bueno, bai. Ze momentutan Mira, pentsatzen zenuen publikoa baiet? triste daude ez degulako sartu hori. Bai, guapo da. Guapo da, kapitulu bakoitza gauza diferente bada, anistasuna dauko... Osa, niri gustatzen zait mantra bezala zure Ja. entzutea. Osa, lasaitzen nau... Ez que hobea da nola argudioa defendatzen telesaia nuen. baino. Bai, Esan baina, nahi, onena baina Ibaien askotan gertatzen da. argudioa. Ez que ezio eta argudiatu... A ber, Ibai, ez du eskandalik, Ogetan. garri. Ja, nik uste nuen eskandal. Bai! Bai. Eta nik uste Ez, duzu ikusi Prison nuen Break berriz ekarriko eta- zenula. Ba, nahi izan pentsatuko zenula, baina nik Eta emozioak Naruto alde batera eta Rick and itxiotez. Morty. Baina emozioak alde batera itxiotez. Da Rick and Morty ordezkatu Simpson dara getxek. Nah, Ja, nik pentsatzen uste nuen Ricky duzu Morty Soprano ekarriko ekarriko zen. Claro, Bai. Soprano kanpoan utziet, baina... Bai, vamos a me Ze utzi duzu kanpoan gaizka? Soprano, Succession, The Wire, Mad Men, baina bueno, sartu dugu, True Detective, Fargo, bueno, asko. Nik The Crown kanpoan utzi dut. The Crown, Twin Peaks, Expediente X... No, bai, The Crown sartu hartzen duzu? azerretono bat bere hautxean eta posik egon miarko litzake. Ja. Ez erdizka nago, pozik. Bostetik lau zure Olaia gustukoa da, dira. pozik. Ni superpozik nago. Bai, baina eske nik bostak nahi dituen. Bostetik zema dira zure gustukoak. Bost. 3, ez 3. Simpson zure? darak bebai gustatzen Lau. ditzu. Lau. Lau. Osa, gustatzen, bostak ikusiko nituzke, gustoren nago munduaren akaberan, agur esan behar diogu honi. Munduare. Munduari. Breaking Bad, Simpson, 6 Feet Under, Lost, Sex and the City, hau da... Nahiko xelebra, zerrenda. Bueno, gure tertuliaren izaera nahiko argi Bai. ikusten da Bai. hemen. Bueno, datorren Bueno, asteazkenean jarraituko dugu. Bale, ados. Vale, Ez datorren ados. asteazkenean ez. Ah, ez? Bi aste. Urrengoan Dira. datorren astean ez dago Pasko programari. astea dator. Eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko Ni denoi, esker. Eskerrik inori, bez? Eskerrik asko, eskerrik asko. Osea, orain ja zaude irratian, baina zer sartu nahi zenuten? Ole, bez? Zuek? Twin Peaks. Ere, oso ondo. Zuek Twin Peaks House of Cards. Zuek? House of Cards, bai. Zuek oso aktibo zeundeten ere. Zer sartu nahi zenuten? Fargo. Ja. Bez, ikusten? Hemen daun, Lostoz ondo. Ja. Ondo borrokatu duzu. Ja. perfil Ja, konkretu gure bateko. zoaz Ondo Bakarrik, borrokatu du, ia behartu gaitu sartzea. Hombre, Osea, ez, niri ondo iruditu zait, Sex and the City sartzea. Hori da. Osea, ez Sar- nuen ez errematen Sex and the City Claro, baina eske nik sartzeagatik. uste nun borrokatuko zenula zuk Friends, asako, Ez. asako. Ez. Neukan, abertze jarraitea neukan. Ez que ikusi ditut gero berriro biak, eta iruditzen zaitu beto sartu. Kontra argudizua dagoa suzidatzetxa. Ez, nik zurak neuzkan jarrita Simpson, Game of Thrones, Peaky Blinders, Rick and Morty, Prison Break eta Naruto. Hoien Eta nere? artean. Eta Bai, nik non a- Death Note Nerea? ekarriko zenula. Sex Ja, and the City, Friends, anemia alde Breaking batera Bad, itxiot, Succession, bestela- 6 Feet Under eta Lost. Nik uste nun Lost aipatuko Ez, zenula. nik ez. Ez que Lost ez daukat berriro ikusteko gogorik. Bueno, orain bai, zen bost bakarrik daude. Ja. Bueno, zen dugu, ja, ez? Bai, ja, jarraitu zako komenitzen.